Ba, taldia aukeratu dut Sir Psycho and His Monsters, da Austriako psychobilly talde bat. Hola, nahiko gaztia dio, gaur egon gu adien. Eta guztetan jaten asko urena da oso agresibidade hona eta kriston indarra okiera. Eta izen hartu dago eta nahiko potente da bit. Ba, kusin, diska aukeratu dut Peteran etestu Babies taldean Martin Sounds of South American Frogs. Muntzat buelta pilo bat bizitzan eta gainera gogoratzen dut gitarrek ezten emilienien ordu piloa pasetan nabien gainetik jotzen eta flipa bitzen nabien euren soinuakin, euren estiloakin eta asko suposatu dut, niretzat, izko horret. Aber, ba, kanta bat nerako izena dela hostia eta jarraitzuko da bizaten da The Clash taldean Stay Free kantua. Entzun dut ondaka aldiz eta ondikan guliatete jartzen duzta, baldi izango duen. Ba, aukeratu dut oso gustoko dauketen Submission City Bluesen Insomnio kanta. Batez bezaldi bat dara Todo lo bueno termina frente al juez. Pelak idatzitako dana oso nada. Ba, kontrabajista bi aukeratu ditut. Bat Kings of Nothing taldeko Thomas Luriux eta beste bat Txopi, Juana bat taldekoa. Tomas oso teknikoa da eta joko asko muten dago. Eta Txopi aldiz da oso salvajia eta konsistentia. Nik egunan bizon artien batu eta bat bizon artien. Etxian vinilo atzuten dut, da nire formatu favoritua. Baina gero etxetik kanpo streaming bidez, streaminga konsumitzen dut. Guztu gaur egundako ben ritmo frenetiko honetan guztu dut erosuena gara, streaminga. Lanian, kotxian eta... Hau duda bali zeldora do, aukeranduko. Beti kriston, nire ustez kriston xarma aukidau, leku horrek eta asko aprepio dut, beti. Ba, zeldora do, berriz, aukeratzen dut. Ba, nino janen kontzertu bat ikustera asko presatzen dutena, aparte soinua aukitziana da gertutasuna. Eta lia dagoen gertutasuna, bai jotzeko orduan eta bai ikusteroko orduan. Osa, eta egual, estenatok isako oso alto dauzenin, urruti isamar dauzenin, otzo bat petzatzen dira, kontzertzea. Eta jeldora da dibioz da leku bat daukena bastante baxu, oso gertutasun, onbisa dauke. Ba, oso memoritza txarra dauke. Eta ikusitzu kontzertu pilo bat eta askotan urteko nintzen esaten, ostia, bizen nara, ostia, baina ontsa bertan freskuen dauketena da, aurreko urtean Bartzelonan, eukin hamen deadi itzikusteko aukera, berriz, aspaldiko partez gainera. Eta izen zen la hostia, izen zen kriston kontzertua, kriston festa, ambientia eta freskuen dauketen hori da. Ba, zinta eta cedia ez, baina vinilua bai gogoratzen izen zela The Saints, Eternally Yours eta The Clashen London Calling viniluak. Ondikan ez nauken etxian aparatorik viniluak atzuteko, baina soltau jaten palien naukela, eta erosin ditzen. Izeneko dizka Guitar Slingers taldean Carnival of Souls.